hasida dagoeneko Aiaraldeko greba feminista. Martxoaren 7ko iluntzetik hasi dira emakumeak eskualdeko txokoak astintzen. Gaur martxoaren 7a da, arratsaldean egon gara, Amurrion, azken orduko kontuak lotzen, bihar 24 orduko, gaur gauean 24 orduko egitaraua daukagulako greba feministaren baitan, eta orain ikusten duzuen bezala arratsaldeko 7:30etan plazatik boteo musikatua hasi dugu. Eta bagaude herriko kaleak girotzen biharko egunerako. Potea eta gero, gaueko 12etan pregoia emango dugu, botako dugu, eta susiria be bai, 24 orduko grebari hasiera emanez. Eta bukatzeko, frontoira joango gara denak batera lo egitera, indarrasko hartzera, biharko eguna oso luzea izango data. Gaueko 12etan piztu dituzte grebari hasiera emateko susiriak. Mugimendu feministak gaueko 12etatik kaleak hartzea erabaki du 24 orduko greba dagoelako deituta eta 24 orduz kaleak okupatzea erabaki dugu. Gureak ere badirelako, aldarria hozen egingo dugulako eta bagaudelako prest indarrosoz kaleak hartzeko. Eta bihar goizeko 8:30tik aurrera kalean egongo gara, kaleak astintzen, plazak astintzen.